Jatorri eta formazio desberdineko musikariak dira biak, baina musikak elkartu zituenetik horretantxe aurkitzen dute bizipozik emankorrena. Horixe du aitzakia, disko berriko kantarik ezagunenak. Etorri zait esanez, badut plan bat, oso ongi. Bai, ongi da, bai, dut. Eta esan dit, zepoza, bai, ongi, bueno. Nire lehen idea zen zepoza, zurekin mi amor izaitea, baina pentsatzu dut segidan, ez, biguini egi, motelegi izango da, ez zepoza musika egitea, eta musikarekin. Beraz, gero, zerranda bat egin dut, beraz, ez dakit, sorgin, txilibrin, euskadin, hitzoiekin, egin dut bi bertso oso simpleak dira, ez dut pretenziorik. Ez dira beti ados, agian, baina. Bai, batzutan berak baditu ideak, bera da... Gehiegi, bai. Bai, gehiegi, no, baina ongi da. Bai, berak badu ikuspegi artistiko... Orokor bat. Ni naiz gehiago tresnarekin, bakizu? Tenik beti esaten dut. Jaranik ongi egin melodia, eta gero ikusiko dugu detailak. Gu ere Michel ta Caroline, zepoza... Badago zati instrumental bat erdian, eta nahi nuen mutxiko dantzantzeko melodi bat, eta elgarrekin landu dugu. Eta esan behar da, klipan dantzariak egin dute dantza oso bat. Kantu gainean, bereziki. Nahaztu dute dantza desberdinak, kantuarekin izateko. Dira hiriburuko dantzariak. Ez da ateratu gara ziztu biziat, mainan, bai, aldi berean euskalduna, aldi berean karibeko edo olako ritmo bai beltz bat ejan dezagun, mutxiko dantza antzekoa, beraz da nahasketa hori da gure pixka bat nortasuna.